Dudik gabe, euskararen presentzia unibertsitatean da UEuren berezko gaia, bere misioan dago, bete-betean, eta pentsatu dugu une egokia dela gai hau plazan jartzeko, gai honi buruz hausnarketa egiteko, ze uste dugu badagola zer landu eta zer hobeto ez gaude pozik oro har beti ere euskarak unibertsitatean gaur egun daukan presentziarekin, eta hona ekarri gaitu baita ere gure ikerketa propio batek ingumaren bitartez erakusten diguna alde batetik ikerlariak edo euskal komunitate zientifikoa ditu dezakegun hori erakusten digu gero eta indartsuago eta sasoitsuago dagola, bai kuantitatiboki eta bai kualitatiboki jakintza arlo desberdinetan, eta aldi berean ingumak erakusten digu ere oso nabarmen produzio zientifiko euskeraz gainbeheran doala azken urteotan. Orduan, horren aurrean zerbait egin nahi dugu egoera horri buelta emateko edo behintzat euskararen presentzia unibertsitatean hobetu ahal izateko. Gaur egun argazkia oso gainetik, lerroburu bezala, desberdinduz irakaskuntza eta ikerkuntza esan dezakegu irakaskuntzan. Irakaskuntzan, graduetan, EHUren eskaintzatik, graduetan ia 100% euskeraz egin daiteke. Eta hortik aurrera, dator ia basamortua. EHUk berak graduondokoetan badauka eskaintza euskeraz, baina oso gutxi, doktoretzan ere zertxobait egiten da, doktore gaien formazioan zer gutxi, besteak beste egiten dana UEuren bitartez, eta gero beste unibertsitateetan bai gradu eta bai gradu ondoko euskararen presentzia oro har beti ere oso urria da. Badaude gauzak, baina oro har balorazio orokor bezala oso urria da. Eta hori irakaskuntzari dagokionez, eta gero ikerketari dagokionez, lehen aurreratzen nuen bezala, ingumak erakusten digu produkzioa, euskerazko produkzio zientifikoa jeisten ari dela, eta horrek eskatzen gaitu noski, eta gainera akuilu bezala balio digu ikusteak baita ere ingumaren bitartez euskal komunitate zientifikoa sendotzen ari dela, nahiz eta produkzioa jaitsi. Orduan horri ekin nahi diogu desoreka horri, eta azken finean euskararen gainbehera horri produkzio zientifikoan ekin nahi diogu eraldatu nahian noski. Guk hipotesi argi bat daukagu, eta gure inguruan ikusten dugunarekin unibertsitatean, pentsatzen dugu arrazoi nagusia dela euskerak duen balio ofizial akademiko eskasa. Euskerak duen balio ofizial akademiko eskasa, ebaluazio agentzien bitartez, horrek eramaten ditu zientzialari euskaldunak, euskal komunitate zientifikoa deitzen dugun hori, bere ekoizpena egitera beste hizkuntzetan, gaztelera eta inglesa edo frantsesa gehien bat. Uste dugu hori dela arrazoia. Orduan, karrera akademikoan aurrera egin nahi duten euskaldunek zer egiten dute, aurrera egin ahal izateko argitaratu inglesez edo gazteleraz edo frantsesez, eta gero bere ekimenez, bere borondatez euskeraz ekoitzi nolabaiteko gehigarri bezala, ezta? Saiatu gera, gaia konplejoa iruditzen zaigu, eta orduan saiatu gera ematen ikuspegi zabal bat, ezta? Antolatu dugu Euskaltzaindiarekin batera, orduan Euskaltzaindiagandik nahi dugu jaso euskararen ofizialtasunaren ideia hori, eta euskararen prestigioa eta euskara unibertsitatean oro har, eta gero guk UEU bezala, gu bai murgilduta unibertsitatean, nahi dugu egin azterketa zabal bat, ikusita euskara unibertsitatean, irakaskuntzan, ikerkuntzan, euskararen prestigioa, euskararen erabilera, zergatik erabiltzen denean, nun daude mugak, zeintzu diran joerak, inertziak, ikuspegi zabal bat eman nahi diogu, guk ere nahi dugulako jaso jardunalditik hainbat informazioa eta hainbat pista ikusteko, detektatzeko non egon daitezken arazo nagusiak eta nondik egin dezakegun aurrera, ezta? Badakigu olako ekimenek bere prozesua eta bere denbora behar dutela, baina besteak beste gauza konkretu bat kezkatzen gaituena da euskararen
balorazioak ebaluazio agentzietan, ez da, pentsatzen dugu hor badagola zer aztertu eta zer eragin batez ere euskera ofiziala den lurraldean, alegia Euskal Autonomia Erkidegoan. Hori da gure asmoa, eta hori da espero deguna. Esan bezala gaia zabala da, guk gainera gure zenean dagola esango nuke elkarlanean aritzea, orduan gu nahi dugu atera zukua jardunaldi horretatik, eta saiatu identifikatzen nun dauden arazoak, nun dauden indarguneak, nun dauden ahulguneak euskararen presentziari dagokionez unibertsitatean, eta informazio horrekin ikusi nundik jarraitu dezakegun lanean, edo hobe esan da elkarlanean beste hainbat eragilekin aurrera egiteko euskarak unibertsitatean, ezta? Eta baita ere aipatu nahi nuen, gu euskararekin ari gera, hori da gure gaia noski, baina hizkuntza minorizatuak deitu ditzakegunak badaukagu erronka komun hau, gure aintzatespen eskasarena. Zentzu horretan badago nazioarteko mugimendu bat koara diturikoa, gu UEU bezala koarako kide egin gera, eta arduan konpartitzen dugu kezka bera hizkuntza gutxituena eta beraien presentzia eskasa unibertsitatean, konpartitzen dugu kezka bera eta konpartitzen dugu baita ere egitasmo bera hain zuzen ere hizkuntza gutxituen presentzia unibertsitateetan hobetzeko, eta zergatik hizkuntza guztiak altxor bat direlako, aberasgarriak direlako, eta gainera azimarratuko nuke beste elementu bat. Gaur egun ditugun itzulpen sistemekin, adimen artifizialarekin, hizkuntzak itzultzea oso erraza da, hori denok dakigu, orduan guk aldarrikatu nahi duguna da pentsatzea, sortzea eta argitaratzea euskeraz. Eta gero itzulpenak, guztiak ongi etorriak izan daitezela.